Eta jarraitzen dugu magazin honetan, eta gaurko gonbidatua iragarri dugun moduen, Jone Ercilla Etxegibel sortzaile Durangarra. Berak aurkezturiko lana X3 da, sortzaileen beka antolatu zuen Durangoko udalak, sari banaketa ekitaldi bat burutu zen San Agustin kulturgunean, eta ari gara sortzailekin berbetan ia zenolako lana prestatuko dabien. Kontu da, urtebete barru publiko egingo dala lana. Zeurie, Jone, nahi dugu ezagutu, egunon. Egunon. Bueno, esan dugun moduen, sortzaileen beka antolatu zuen Durangoko udalak, eta zuk karrera amaitu barri, eta entzun zen duen, albiste hori publiko egin zen, eta zer pentsatzu zenuen? Aurkeztie edo zer? Hori, konvokatoria hau edo udan ikusi nabenik, eta hori zuk esan dozu moduen, justo arteko gradua amaitu beharri neukon lehioan, eta horregaz batera, gradu amaierako lana egin barri, eta ikusi naben oso aukera ona, zerbait proposamen bat edo prestatzeko nekolako zergia oso heldute eta oso resiente edo, eta horregaz jarraitzeko oso aukera politezala eta aldiberien suerte bat, ez? Ze behin lanien egonda horretatik jarraitzie iruditzen jaten oso aukera ona eta aldiberien erreza edo zelako momentu hona, ez da? Zuk esan dozu moduen, gradue arte gradue Leioan, ez? Leioan amaitu, eta berehala dator deialdi hori, eta pentsatu zen duen, duela gutxi edo, horde daukate proiektu bat, eta aproposa, ez? Bai, eta horregaitu nire proposamena edo zan, pizkat lan horretatik abiatute, baina lan hori konstiente izen da, dauela punto batein ja landute edo denbora bat neukola, beregaz lanien, eta ulertuten ibe bai, ez dala zozer amaitu zana jarraitzeko beti hausla aukerak, ez? Baina horretatik abiatute, proposatu naben moduren baten horretatik jarraitzie, eta denbora tarte, bekak emotozten denbora tarte horretan, lanien jardutie, dela oso prozesuaren gauzarik garrantzitsuena lana egitie, eta hortik urtengo zien gauzetatik emaitza hori moduren baten erakustaraztie Durangon, eta ez dakit, munduratzie, ze askotan oinarte fakultatien gelitu izen da dana, ez? Eta zelan ze momentutan emon pauso hori munduratzie zure lana edo urtetie. Urtetie, ez da, hori da. Zuk esan duzu, hori da, ez? Gradu amaitu eta berehala datorre deialdi hau, baina zure lana eta beste askoren lana ikusgai dugu egunotan hemen Bilbon, ez? Esai guzu, noiz arte eta nundan, bertaratzeko aukerie badekogu, zure lana ikusteko? Urtero Bizkai aretoan fetxa hauetan egiten da gradu amaierako lanen erakusketa bat, arteko gradua diseinuko eta zerberritzeko ikasliena, eta bertan agertzen da, ez dut usteanik bez gradu, lana osorik ze da ezin eskue, baina moduren baten, hortik zatitxo bat edo, ez? Eta egon zan inaugurazioa barikuen izen zan, eta egongo da Bizkai aretoan urtarriak 7 arte. Beraz, bertan egongo da zure lana, eta zer ikusi aldugu bertaratuz gero hainbate faktore, ez da? Ez da kuadro bat, ez da eskultura lan bat, zer da? Olan gutxi gora bara idea bat itxeko. Esplikokot igual pizka zelan dan aretu, ez da garrantzitu esateko zelan dauen irie. Jakiteko zelan dauen, ez? Dauz hiru sala eta baten dauz dosierrak ikasle danenak, FG-an parte teoriko hau edo, idatziz agertu aldana eta irudietan agertu aldana agertzen dana. Eta gero beste bi areto beste 20 piku lanegaz, beste ikasle askona, eta gero nirie dau
justo sarreran, ustotela garrantzitsu dela esati dagoela sarreran, ez dagoela areto edo gela baten bez, eta da playlist bat, YouTubeko playlist bat. Zer da, parkatu, Jone? Dauz guztira 14 kanta. 14 kanta, beraz, soinua musika, ez da? Bai, musika, bai. Eta tartean dau bat niri enamena aurreko ikasturtien kanta bat. Eta bai dauela playlist hori nire YouTubeko kanalien, eta moduren baten nire kanta, beste kanta batzun maila berdinen jartziek YouTubek emototzula aukera hori, plataformak berak, irutzen jaten ipintzen abela beste leku baten esan nahian nire ordenadora, eta ez da nabez YouTube gauza dispertso bat emoduen, eta ia dauela beste kanta batzu gaz batera karpeta bat emoduen, ez? Eta hori dauen azunetan altaboz txikitxo batzutatik, eta gero da ufoko arroza bat justo sartu, eta lehengo sensazioa uste dela ez hainbeste begiratzi, ez hori begun komentani eta nire kidiek, uste dela bai dira oso garrantzitsuek denbora guztian arte prozesu baten, elkarrizketa bat egotie zure kidiegaz bebai. Ez dela hainbeste hori zerbait ikusi bidana igual askotan goiezela zozer ikustera moduen, eta batzutan ez dela bezain beste ikusi bierdan zozer, eta zozer bertan dauena, eta zen ikusi edo sentidu aldosuna beste erabatera, esain beste kuadro bat begiratzen dozun moduen edo, ez? Ze batzutan hori pentsatzen dugu, ez? Hori aurkituko dugula, eta arteek, anitza da, artea anitza da, eta hainbat disiplina daude bertan, ez? Aipatu duzu soinua, fokua, La Rosa, zegaitik? Horrek urtien... Igual ez dago inongo arrazoirik, baina La Rosa? Bai, uste dut badauela, ez? Azkenien, nik askotan lanaz aurrera egiteko, ez? Edo hartzeotaz eskusa batzuk edo ez dakitzelan esan, heltzen dotaz zenbait ez dakitien, gauzatxo edo, ez? Laguntza hostinak lanagaz aurrera egiten, eta momentu baten igual bai dela eskusa edo lanagaz aurrera egiteko, eta liberien bihurtzen dira lanan oso parte, eta behar izan bat lanarekiko bai, ez? Edo nahi bat. Ustotela behai askotan nahi bat eukiti eian dalan eiku horregaz lan eiteko, eta ez dako lazetan aukin bier erantzun zehatzu, baina bai gure nabela hori bertan egotie moduren baten, eta La Rosa alzan izen beste gauza batzuk izan alzien moduen, La Rosa bai zala zozer, behar nabela edo gure nabela agertaraztien moduren baten. Irudiak be bai aipatu duzuz, ez da? Irudiak be agertzen die zure lanien? Bai, usteot irudietatik eitotela lan handia, be bai kontuan izan da zer dan irudia eta nundik, eta gaur egun irudia danan, irudiak dienan zentzuegaz, be bai izeten konstienten orarte ze irudi dien baliagarriak eta zeinek ez nire lanien, ez? Ze batzutan hori, zelan dauzen hainbeste irudien bora guztian, danak ez dagoela bez balio. Hori da, ez da, hainbeste, bai. Baina, bai moduren baten hasieran edo beti dauzela irudiak inguruen. Eta horietatik igual hasten zela bebai lanien aurrera egiten. Horre deialdiz esan duzun moduen, urtarrian zazpirarte zeure lana eta gainera kokapena oso importantia dela saldu duzu, eta sarreran dagoela eta zer daen. Eta orain, lanien ez dakit hasi zaren, urtebeteko epie dekozu, prozesu horretan lan egiteko, ze momentutan zaude, Jone, momentu honetan? Justo oin hartu dugu estudio bat Bilbon, lagun talde batek, eta oin hau hasi berri bebai berriro ekiten edo lanien ez, eta lehen aipatutako playlistetik hasinaz irudi batzuk lantzen, playlisteko kapturak, pantalla kapturak egiten, eta horretatik abiatu naz, eta horri moduren baten forma bat bilatzen edo ez. Ezain beste irudiak
igual pantailan gelditzen dienak, zelan horrei forma bat emoten fizikoki eta bai espazialki ustutela dela oso garrantzitsu denbora guztian, ez? Egiten dan horri ez pentsetean beste bai ze gauzari berari emoten dekon garrantzia eta lantzen objektu edo gauza moduen, baina bai nun kokatuko dan eta espazio horretan zelan landu. Beraz, hasiera prozesu batien zauz, ez? Bai. Bide honetan, hasieran zer nahi duzun, nundik jo, eta naiz eta jarraipena izan, gradurako baliogarria izan salako zeure lana, oin beste ikutu bat eman beharko jatzezu, ez, lan honi. Bai, eta hori, hasieran taldi berian ez, ze adibidez, bai, proposatu benik bekan, erabiliko nabela amaierako emaitza erakusteko espazio moduen arte eta historia museue, eta bai, gustauko jatela edo saiatuko nintzela Durangotik zier dauzen publizitate panel handi horrek, egoten dinak autopistan. Bai, horrek bidien egoten dinak. Bai, eta Durango inguruen egonaldienak, edo Durangoko pantailak informazio eta agertzen denak horre gustako jatela erabiltzien, moduren baten egingo dan lana ez bakarrik agertzeko edo munduratzeko museuen, baizik espazio horietan bai. Eta hasi nintzen, irudi horiek kaptura pantaila horiek hasi nintzen lantzen panel horietan zelan landuko nabezen pentsetan, ez? Eta orduen bai izen zan forma jakin badekiela panel horiek, zelan imprimitzen dien imprentetan, dala zatika, franjetan, ez? Eta horretatik hasi nintzen lantzen. Eta bai dekoten interesa moduren baten Durango kanpo espazio horretan egotie eta barru espazio horretan bi espazioek zelan elkar gurutzatzen dien edo eta moduren baten kanpoen dauen hori ez, edonok ikusi aldauen zerbait dala eta esain beste zu nunbait erasoi ez, eta hori espero dozu ez, museo bat erasoi zenien, baina dekola realidade guztiz desberdin bat kanpoen lantze horrek eta barruen. Arte eta Historia Museoa, PAC edo adie, puntos de atención a la ciudadanía esan duzu moguen, informazioa jasotzen da herritarrei bideratutako informazioa eta publizitate tarte handi horietan horre, horiek dira zeuk aukeratutako puntuak edo interesgarriak izan aldirenak zeure lan egiteko, ezta? Beraz, gauzak oso argi dekozuz, zentzu honetan? Bai, espazio aldetik bai, zer izango den ez dakit ondinon ze ustot hori esan duguna gaitiko ez, prozesuen aurrera inde urtengo diela bertan agertuko dien gauzak, baina bai nekola argi edo nekongo handi bat adiez publizitate panel handi horiek erabiltzeko eta iruditzen jaten zala oso aukera ona, ze bestela kasi ez dauela aukerarik hori posible egiteko ez, ze, ez talako erreza bez. Ja, hori da, eta esan duzu, kokapen oso importanti dela, hasi zara saltzen ez, zeuen erakusketa Bilbon dagoena, baina kokapena sarrera importanti dela ez, beraz, tokize, lekue, argi daukazu. Bai. Hortik aurrera, hasiko zara, irudizek, edo ez dakite musika, soinue, hori ikusiko duzu ez? Bai. Bai, lana aurrera noien egin, jungo naz ikusten bai ze maitza edo urtetan dien horretatik. Baina bai uste dutela edo espero dutela ez tala izango zer irudietan bakarrik geldituko dana edo soinuan bakarrik geldituko dana, zaituko nazela espazio, batez be igual arte eta historia museo horretako espazioe lanak espazio horretan ondo egoti eta aldi berien espazioe modu hon baten lantzie bere nortasun edo kanporatzeko eta esain beste hori, lanak ipini eta ikusi, baizik dana batera saiatzen lantzen edo. Ez dakit, posterrak edo lako sozer ero irudiak ipitzio, oine arte eta historia museoan aurpegisek deko guzore irudi erraldoi horretan, ez dakit, hortik abiatute edo ez dauka zer ikusi xe?
Ez dut uste nik zer ikusirik, baina bai barruko espazio hori, bai. Barrue. Gela, erabiltzen esposizio aldaketa deko zen espazio hori da erabiliko namena. Hori da. Barruko gunie eta ese kanpokaldie oin ikusten ari garena. Bueno, joan bigara purka bukatzen, benetan oso interesgarri kontatzen ari zarena. Urtebeteko epie eta, ezagutuko dugu eta urtebete barru harinago lehenago bai, baina, hemen irudiz ere jorratzen dugu eta bertan ikusteko aukeria izango dugula behintzate argazki baten bidez. Jon Ercilla, amaitu behar dugu, zer gehiago nahi duzua igual gehitzie edo argi geratzie edo ez dakit... Solan, ondo. Joango gara Bilbora, ez da? Goratuko dugu, urtarrilaren 7 arte ikusteko aukeria dekogula, ez da? Eskerrik asko eta suerte, on. Zure eskerrik asko. Agora.